Y F1 kongetorri laste txapelen kanalean, getorritu zalgor Warhammer bide eta joango gara aventura bataia batekin DLC berrikoa. Eta kasu honetan jolastuko dugu. Deritxarekin baldin eta aukera hori daukagun. Dea zer moduz moldatzen garen. Eta badakizu hemen irazi edo galdu beti izango dugula ikusteko aukera. Ni behintzat ez daukat inolako arazorik galdutako bateia aterakustea, erazten dudanean berdin. Bale, bateia aventurak garrik dauka. Vale, Coedil. Noren kontra. Elfo en kontra. Bueno, ez dago txart. Bi hauek arriskuak izango dire eta hau ez dakit. Bueno, hau esan da aurrera goaz. Gainez da taia errez izango, forestala gertu egon arte ez ditukolako ikusiko, hau ere ez, eta hau piztien magia, guri hori askerik asegoko geni, baina bueno, segatuko gara dugun eta hobekinen jokatzen gura aukerak. Eta gainera bataila mota hauek zailagoak dira izatez, kanpainatik aparte, kanpaina eduzuna jokatu dezakezulako eta hemen dituzun unitateak bakarrik dituzulako. Edo agian sorte apur batekin zure txaiak. Lehenengo taldea, bigarren taldea, hirugarren taldea, laugarren taldea, bosgarren taldea, zuek bigarren taldera. Taldea jarriko zarete hor, bigarren taldea apur bat atzerago, vale. Refuerzo agredatos. Txaron. Armi armauek orain handaude. Ez ditu dala ikusi. Armi armak asko ez ditu goko, baina bueno. Saiatuko gara. Armi armak politak ez dira, baina itxuraz nahiko politak dela esan diteket. Hemen di joango gara. Bueno, itxarango dugu apur bat. Baina armi armak egian joan.
Horrantza, laugarren taldea jarri. Hor, bargarren taldea jarri. Eta dritza ona gertura daitezela. Hor hasi dira. Joan, horrantza eta zure hirurako adidez joan. Aurrerago. A ver, mapa polita dela aitortu barra daukagu, Vale, hor. Gauzak imarko ditugu pizkanaka. Zuragian joan, horra. Unitate gehiagi daude hortik. Laugarren taldea joan horra. Zuek ere joan arantza. Deepwood archers! For Ariel! Horra esaterako. Batalla no que estresante, dale, se dice aquí. Vale, zorra. Personal de horretara eta zuek ere azte sonalde horretara. Zuek jarraituko borrokan itzuli daitezen. Eta hemen egin genezake.
And I am slain! Bazen horra armak ere. Blade guard! Zuek mapa hau ezi bat ere gustatzen. Death to our enemy! Vale, a ver. Bazen guztiekin aurrera. Zenbat eta main gehiago, guretzat asko ere hobeto. Eta zer refortzu motak izango diren, ez horrelako ez, lehen da biziko aldiz jokatuko dugulako hemen. Vale. Lehenengoa bera. Refortzua. Vale. Sortu lerro berdin bat. Eta zuek zoazte. Horra eta gu jongo gara apur bat ona. Zendatu beharko ditugu. Hau ere esaterako. Guazen horra. Zuek ere joan aurrera. Juan Arrantza. Vale, hemen apur bat. Galduta nago, a ver. Izkutatu hor, zuek. Juan Arantza. Hemen zer gertu da. Traitor's blood for Cain! Gaudela fokus Death to egiten. all! At speed! Galtzen badi zaituztet ere. Asko ez zaituztet faltan bota. Hor, ondo ateratzen bada. Min asko ingo diogu.
Goazen horra zuzenean. Txarrena dira oso geldoak direla. Bueno, bataldi dugu. Itxaro. Joan zaite. Itxaron. Zingo dugu. Unitate gehiagi daude. Goazen horra. Hau ez txartu du eta ez du dagoeneko dizituko. Ere horra. Hor gauza gehiago da. A ver, sube. Sube, Juan, ona. Beste leku batera ez joan. Blood for Cain! Vale, ez joan horra. Nire tropak joan zaitezte ona. En kontra. Sei behar ditu. Hear the horn!
Hora uste apur bat. Quedil cons! Finelm vulvum! Irutik bi. Sus vibus sivla Mirako egin. gratiado! Tulalis! Omni noctums! Elchant! Vinem! Koedi oso potente dago, Abolis Elchant! Guztiak ona. Guztiak garantz. A ver. Niri berdin zaidala, Juan horra. Gehiegi daude. Ia gaina apur bat sartzen eta bar. A ver. Horra joan ziztu bizian gainera. A ver. Utxe kalde baten eta Juan horra. Juan horra. Gutxigatik ez dugu lortu. Ba, bueno, lagunok hau izan da dena, espero du gustoko zen zaizuela eta hurrengoan gehiago.